bere gizatasuna. Adiskide izan dut, etorri nintzenean Kubatik, ba, berarekin hiru lau ordu hortxe mundua konpontzen, paseatzen Donostian, eta orduan oso, oso gertukoa. Ta niretzat hori, ez dakit, horrek ez dauka baliorik, ezin da ordaindu, ez horrela besteak ere ez, baina gertutasun hori beti izatea kapaza gai entzuteko, eta gertu egoteko ez da gertatzen edo noiz, edo zeinekin. Askok maisu hitza erabili dezute Mariano gogoratzerakoan. Ez dut uste bera guztiz ados egongo zenik horrekin. Oraindik ere bere burua ikasle bezala ikusten zuelako gehien bat. Adibidez, ospitalean ingresatuta zegoen bitartean ez zituen bere betiko rutinak ahaztu. Eta bere kiosko de la Rosi partikularra antolatu zuen hanbertan. Gozaldu ostean eta errehabilitazio saioa hasi baino lehen, bertan dagoen dendara jetxi eta banan-banan egunkari guztiak ikuskatzen zituen mantxo, horri-zorri. Naiz eta azkenean, ale bakar bat erosi. Egia da, beste bukaera batekin amets egiten genuela. Zure ez egotearen ondorio sentitzen dugun zulo sakon hau, zu izandakoaren tamainakoa da, itzela, alegia. Maite zaitut, aita. Eskerrik asko. Como han dicho siempre los cómicos, los buenos y los malos, the show must go on. La vida sigue. Que un buen viento les proporcione muchos días de felicidad. Buenos días.